www.aocha.info Egingo dugu burlatan, gure lanteia burlatan dagoelako, eta bueno, ba, egunero esaten duguna. Azkenean guari gara defenditzen gure lanpostua, aktibitatea jarraitzea burlatan, eta posizioak kontra jarritak daudenez, ba, gu borrokan jarraituko dugu, langile guztiak naiz eta nekatuak egon batua gaude, eta borrokan jarraituko dugu, ze garrigezko hauek etorri dira lanteia iztera, eta gu hori ez dugu. Aste honetan, azkenian hartu genuen erantzuntizuna plan biabilitate bat egiteko, beraiek ez dute aurre ikusi, eta ez da ere ikusten dute aktibitatearen jarraipena. Orduan, beraiek planteatzen duten rekolokazioak eta hori lotxagarriak dira, gero eta txartuago gaude, eta hemen gaude, protestan eta borrokan.